Hola, Aitor, eta zorionak, hasi aurretik. Eskerrik asko, eskerrik asko. Zorionak gainea letra larriz o maiuskulekin, esan geke ez da, zatik zinemaldian 6 sarikin etorri zai, bestiak beste. Tartian Zierrezko Baskorra, zundari honenari mundakoa, gidoiatik, Irizar saria bebaita, eta 6 sari, baina harrera be, oso harrera hona eukiduen pelikuli izan da, La Trinchera Infinita. Bai, guztua gauz, alde batetik ikusten du, kritika sarixea jaso dau, Fiprestina hori oso importantia guetza baita, Feroz bebai, kaseta izena. Eta gero baita ikusten du, alde batetik kritikak eta estatetik epaimaikidiek eta oso kontartu dira pelikulia. Baina gero batez ben nabariketan du jente asko gertuetu xakola. Zorinak emutea, gertuek eta zatzu guztek izakona, ez da pelikulia bestik ez, baina hor ben... Baina asko izan dira horreik. Neurketan duzu, temperatura hori neurketan duzu, eta konparetzen bozu beste aurreko pelikulekin, handiekin, daloreakin, ja etorte zela jente asko, honekin nabaritu du geixo torre diala, eta orduan zentzu horretan sentiken du pelikulien jartu tertzen dela zinemalditik, eta hori izan gure helburu nagusia. Olako zinemaldi batek, suponindo, foko bat jartia pelikula baten gainien honeako edo txarreako. Geizki urteten batzu, foko horrek be, nabarmendu ikin dago geizki urteten dela, ez da? Eta gure kasuan, zorionez, enbuten dago ez kontrako gala, gustau din jala asko. Ba, igual, karo, zinemaldian beti esperoko da edo gura izango da ez, harin bat edo beste hartzea, baina igual lehen impresio horrek ez pelikulia ikusten denean da, jentiak hartzen dago lehen impresio horrek horrepe pixu ondixe eukiko daue segundako, ez da? Bai, guk azkenien jentia da gero estrenaik indanien pelikulia hemendik hilabete barru joango gana aretotara, jentiak balorauko pelikule zelakoan, jentiak gomendatuko dau bere zehari ingurukuei fateko pelikula hori ikustea, hori oso importantia guetzako. Osea, zu pelikulia prozesua luzia da, 2 bat urte, azte zenetik bukaketan zuen arte batzutan gixau, eta azpixan dakutzen motorra itxerakoan beti da lortuko ote dagoen transmititzea jendiari. Eta horregatik egin du gero test batzuk, ez da, ondoren batzuk hartzeit duzu, jende kritiku dana, eta baloraiteko guztetxixako, ino ez, zerretxeko guztetxen da. Osea, helburu nagusia beti da hori, ez? Sarixak super ondo dauz, eta oso ongit horrexak dira, baina horri begire jartzen bazara, seguramente ez duzu ez gauza bat, ez beste da lortuko. Eta zinemaldian lortzeia sari horrek, horrezako, zinemaldia bada, nazioarteko zinemaldi bada, badako atzerrian bere oihartzuna dako, aurkeztu dian lanak eta saritu dian lanape, oihartzun bide bere hartu aldaue, bentzet ez? Bidea salaketa xake? Bai, guk ontxe hasi gara, ikusten pikimat igandien izan zen, eta ja 2 egunetan ja nabaritu dugu interes bat atzerriko banatzaileen artean eta jakiteko pelikula hori zelakoa dan ikusteko eta baloraiteko, adibidez Frantzia baten estrenoliken, Frantzian oso zailanien estrenaitea, eta gaina oso banatzaile potentiak interesa hau dira, ezta hori ja nabaritu dugu. Nabaritu gehen moduan aurrekuan handiekin irazigen saria eta oloreak egin behin jartu erten zen da, baina hemen uste du gondiken geixo, ezta, interesera piztu dela, eta horregatik duda barik, pelikulan kurrikulanantzat eta pelikulan nolabait prestigioantzat edo oso importantia dira sari honek. Gidoia eta zuzendaritza batez be, bisak batea emotia nolabait edo, ez dakiz, bultzada oso bat emuten dago. Taldiari eta pelikuliari. Donostiako zinemaldian munduko 4. audiziona da, Kriston merkauako atzian, jende asko etortzen da zineko eta ikusentzunezkoa Donostira egun horretan negozioak eta itea, pelikulak ikustea, zail pila bat dauz. Hor ez dutzu inork emuten ezerrela musutruk. Horre demostroen bihar duzu, zure pelikulia hor dagoela, ezta? Eta kasu honetan adibidez, Debagoienatik 3 zuzendari egon gara, ezta? Iban del Campo, Kixi eta Irurok. Eta nireakoten esperantzia da geixo behongo diala. Ze usteote zinemaldixek beste hauza oso ondo ekin dagoena dela, oso kombina ekin dago. Dakon exigentzia, zail konkretutan da exigentzia ikaragarri ondixea dako, dalako, ez dakit 7 urtetako zinemaldi internazional bat, eta gero beste aldetik baita oso ondo usten dut lekua eta tartiak proiektu arriesgauak edo baita pikimat batzeko eta jendiek ikusteko.
Eta zentzu horretan uste dut kriston lan egin dabitzela. Eta baita menaiko honek beste hauza bat esan, eta da, Debagoienakin aukilikin loturia zinemaldixak, ez? Osea, nik uste dut, jende asko joaten dela hemendik zinea ikustea, asko. Osea, nahi jende asko esan doz Bergalakoak, Oñatikoak, Kalien, Donostin egun honetxean, atxabaltakoak. Zorionak, ez dakiz zer, pelikuliatik, ikusten dut interes badagoela, ez? Osea, azkenien da, zea bat, evento bat edo, 170.000 sarrera saltzen dagoenak, Gipuzkoan gehienak, horrek bere bere zifriako baita Debagoienan, ezta? Bakarrik Latentzia Infinita eta Upatxe beste joan zienak ikustea, ez dakit zenbat hemengoak ziren. Osea, lotura zuzena dako, ez? Eta zentzu hortan, nahi baita, barkatu guztazu, nahi neben zoriondu baita zuen lankide Imanol Gallegori ikin dagoen lanagatik, eta goienak baita emute xoen koberturia zentzu hortan ustotelako, nola baita edo bilatu dagoela beta bat lotzeko Debagoiena zinemaldixekin. Batzutan igual gure handixeak handixea dialako edo txikitasunetik batzutan emuten da igual ez dela liga hori, ez dela horren biharrik edo ez da etxekola kaso askorekin bihar. Baina usteot, Debagoieneko jende askok interesa handixeakola zinemaldixean eta esaten dut zuten moduan, jende asko esan dut zuen bideoak ikusi dagoela, eta bueno, eosi doia ez dakiz ema sarrera, eta bai sentidu eta urten, inoiz baino jente gehiago gure baiarakoa, egon dala gerturatu xatela pikin bat, pikin konpartik esaten abien guztia, ez da esate abien eben. Oso, ondo, eskerrik asko, eskerketan da. Osea, jarraitu gola mesedez koberturi emuten, ze usteot oso politia dela hemendik ematia kobertura, osea, ikusten ez dan zinemaldi hori edo ikuste gaztia, ez? Osea, hor daude betiko izen handi horreik, baina zinemaldixa da handixa, usteotela baita, bakola lekuak ojiteko baita, Debagoiena zinemaldixan ardatz hori edo, ez? Oso politia dela eta gaina jende asko eskerketan dagoela erakustia. Aitor, komentu du, euskal zine produktu asko eta estilo diferentetakoak aurkeztu dela zinemaldixan ikusi dituzula. Egisa esan, edo Oñatiko adibide jarterren bakarrik, baina historia kontaileko gogua ero egon badagoela, ez? Ez dakit, adibidez hemen Oñatiko laburmetra ralixapeia bere bilbidea indau, urte desenteako eta urtero orkesten dira taldia, gainera, gero bideo horrek azale sozialen bitartez eta asko zabaltzen dianak, asko barraikekoak eta izaten dira. Aurten jaixetan txosnakoape bikoizketa txapelketa bazan, baina, 116 lan aurkeztu dira, badau historia kontaileko gogoa. Bai, harritutan, 116 lanen, kopuru horrekin harritutan, porque badia, eta bai, nik uste dut daula, bai, bihar bat eo pulsino bat, gauza kontaiteko, normala moduan, realixan abe, fango dia ba 10 bat urte, horrekin, horrekin epaimaik izan nintzen nien eta ja orduan, gauza batzuk apuntaba manera, esaten zu, baina zelako, eta bai, seguramente, azkenien teknologia demokratiza binean espikin bat, jendiek ikusten jo, ez dako eta itzakirik, igual nire zerra esateko, ez? Dakoten gogua probaiteko bentzet, ni behola zirintzan, eixi esan. Osea, gehatu baino, zalantziekin gehatu baino, bentzet probau eta ikusi pikin bat baino zer leketzun, ez? Eta eixi esan gauza honek, niri personalmente ilusinio egiten ikustia holako produzio kantida diakula herrixan. Eta, herrixan geixena diarriko, petzetan kanpoko jentia etorriko ala. Eta, bako goguaia ikusteko batzuk, Instagramen esan duzu duzula, ezta? Behituko jut. Bikoizketan asunto hau beti da, ez dakit, kuriosu eta gauza originalak urtela izke. Pelikulia beraz, Aitor, oin uste korrespan da, ontsi oktubre bukaeran ero ja alduko da zinemarietutara. Pentsa, oinetira ekarreko dagoela pentsaikin dut. Ze ibilbide hartuko dagoen pelikuliak, hemendik aurrera zer norabide, zer etorreko da? Lehenengo pasua izangoa estrenaikia pelikulia, urrian 31an, hemendik hilabete barru. Oin promozio sartu behar gara, pinimate, nolait, saltzea edo ez, gure lana.
Eta hortik horre ikusiko da, aber jentiak zela erantzuten dauen, gustatzen den, espero baiet, zinemaldixek beste behin uste dute bultzat emuteko ez dakit aukeri emunduzkula pelikuliai, eta hortik horre ikusiko da, ahotxikinak izaten dut, ez dakitzu, inoiz, ez dakitzu, aziliketzu fantasia egin, baina naixo nikon momentuz. Baina, bueno, ilusionota gauz, Osea, oso posi nekauta akau du, baina oso posi gauz zinemaldixen aukidun harreriekin. Baskarrik asko, Aitor. Eta ibilbide hon lan honekin eta datozenekin, bebai. Bale, a ber ba.